Zelan jantzita egizien du lehenengo komuniñoa, korrote zara? Zela huerropakin? Normal, amak josite, amak. Zezuan ama joskun esan, ez da? Amak, bai, amak joskun esan, eta nik... Makinia etxe da alfa, ondo, makinia alfa, alfa. Zuei amak josiko errapak, ze guri be, Maria iotzan errapak zurizaz, guk iun neskok, engen nun komaino, aiztan hau zuzea iotzan errapak zurize, belaunetatik bera, volante txurki, da polik, hola manga zertxuaz, da manga hola luzetxuaz, eta volante txurki, eta oso polik, laso bataz, eta mantilek, eta ez, laso txobataz, mesale biru eta katiaz.